Kaiku, no tiramos de la realiza, por favor. Kaiku, popa. Kaiku, popa. Esto, tribulaciones. Hogei segundo. Ikusten duzu modure, juvenil atakauz ja Bizkaiko txapelketi jokunda bela martxan. Lehenengo kaletik Portugalete, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Ondarru, laugarrenetik Mundaka eta bosgarrenetik Getxo dakauz martxan ja. Estropadako gorra izango da. Eta bizen bitxartin lehenengo tandako nesken Bizkaiko txapelketako denporak emongo guz. Tenemos tiempos ya de la primera tanda de este campeonato de Vizcaya en la categoría de féminas. Getxo, Amazazpi 0 Iru Ogeitamabos 17-03-35. Kaiku, Amazazpi Berrogeita 6 Amar 17-46-10. Eta Ondarru, Amazortzi 0 Bi Larogeita Amairu 18-02-93. Y luego los otros también. Susana y Vialdi. Susana Berrio. Kaiku, Iru, Berrogeita Amalau 3-54. Ondarru, Iru, Berrogeita Lau 3-44. Mundaka, Iru, Berrogeita Amabi 3-52. Eta Getxo, Iru, Berrogeita Amabost 3-55. ¡Apa Kaiku!
Bai, ia, bigarren Ziabogako denbora dakauz, tiempos de esta segunda Ziaboga, Portugalete, Zazpi, hogeita amabost, 7.35. Kaiku, Zazpi, berrogeita lau, 7.44. Ondarru, Zazpi, hogeita bederatzi, 7.29. Mundaka, Zazpi, berrogeita sei, 7.46. Eta Getxo, Zazpi, berrogeita bat, 7.41. Portugalete, Amaika, berrogeita iru, 11.43. Kaiku, Amaika, berrogeita amalau, 11.54. Ondarru, Amaika, hogeita amazazpi, 11.37. Mundaka, Amabi, 0 bost, 12.05. Eta Getxo, Amaika, berrogeita amalau, 11.54. Eta gogoratu, tanda hau bukatu eta segidun, hirugarren eta azken tandi jokatuko dala, seniorran Bizkaiko txapelketi izango guela jokun, eta lehenengo kaletik Zierbena izango guela, bigarrenetik Ondarru, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Bermeo, eta bosgarrenetik Izuntza izango zela leia. Bueno, txalo bero bat, ikuste zuen lehiako gorrindatu zela azkanengoko palaketan. Eta txalo bero bat, juvenil mailako gazte guztia. Jauka gutila. Apa Portu! Apa Portu! Portu eta Kaiku pesajera, parkatu Getxo, Ondarru, Portu eta Getxo pesajera. Por favor, embarcaciones juveniles de Ondarroa, Portugalete y Getxo a pesaje. Calle 2, Kaiku, calle 3, Bermeo, calle 4, Izuntza, calle 5. A salida, por favor. Zierbena, lehenengo kaletik, Ondarru, bigarren kaletik, Kaiku, hirugarren kaletik, Bermeo, laugarren kaletik, Izuntza, bosgarren kaletik. Hartu estatzak, mesedes. Stop tripulaciones.
Hogei segundu. Ikusten duzuen modure, gaurko hirugarren eta azken tandi martxan dakau, senior Bizkaiko txapelketi dakauon jokun, eta lehenengo kaletik Zierbana abiatu de, bigarrenetik Ondarru, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Bermio eta bosgarrenetik Izuntza. Eta juvenil mailako denporak dakauz, tenemos tiempos de juveniles. Portugalete, 15, 25, 23. 15, 25, 23. Kaiku, 15, 41, 91. 15, 41, 81. Ondarru, 15, 18, 79. 15, 18, 69. Emakumitan, beraz, getxo izango litzake ofizialak etxen dizenin denporak Bizkaiko txapeldune emakumitan, eta juveniletan... Denpora atakauz, lehenengo Ziabogan, Zierbena, 3, 25. 3, 25. Ondarru, 3, 18. 3, 38. Kaiku, 3, 29. 3, 29. Bermeok, 3, 22. 3, 22. Eta Izuntzak, 3, 30. 3, 30. Eta kontu neuki, hirugarren tanda hau amaitzutek gero, amintxe bertan izango dala sari banaketi. Banderak eta dominak amintxe bertan banatuko zela, estropadi amatzute denborak itxire. Bigarren Ziabogako denporak, tiempos de esta segunda Ziaboga, Zierbena 6, 54. 6, 54. Ondarru, 6, 13. 7, 13. Kaiku, 6, 59. 6, 59. Bermio, 6, 50. 6, 50. Eta Izuntza, 6, 0, 7, Tenemos tiempos de esta tercera y última Ziaboga. Zierbena, 10, 28. 10, 38. Ondarru, 11, 11. Kaiku, 10, 57. 10, 47. Bermeo, 10, 12. 10, 32. Eta Izuntzak, 10, 13. 10, 53. Beraz, ja, momentu batetik bestea, ikusikouz azken paradak emoten, ja hortik ikusten duz hurbiltzen Bermioko mutilak.
Eta ja, hemen ikusten duz, Bermeoko mutilak, aurretik datozela nabarmen. Eta txalo bat, hemen ikusten duz, ja, txalopa guztik hurbiltzen. Eta beste nobedadik espalego, bentsat ikusten duz, Bermiarrak izango lutxekezela, aurtengo Bizkaiko txapeldunak. Haupa, txalo badan antzat, haupa mutilak. Zierbara bezartu dut, eta Kaikute izuntza datoz ondoren. Eta atzetik gaur bosgarren izango duzen geure etxeko mutilak, ondarrutarrak, atzo postasun bat emozkun final hortan ontan sartzi lortu belako. Eta txalo bero bat, ia zegoen txalukin anima, eta laster azteko dan, trainerun temporadan, paper politxe etxen da ben. Haupa mutilak, txalo bero bat etxeko mutilak. Haupa mutilak. Zierbena ikaiku apesaje. Por favor, las embarcaciones de Bermeo, Zierbena y Kaiku pasan por venida la campeona de Vizcaya del 2014 en la categoría de féminas, siendo Kaiku la segunda clasificada y Ondarroa la tercera. Esta neskakin hasiko bat. Decía que vamos a dar inicio a la entrega de premios y vamos a empezar con o en este caso las vencedoras de la Liga Vizcaína de Juvenil Senior Femina. Bizkaiko Ligako emakumin irabazli Ondarru. Haupa neskak. Bajatu, Bizkaiko presidenti Borja Rodrigo, como tenemos a Garaikurre. Haupa bajatu, haupa neskak. Haupa neskak, ia beste burratzak emoten duen, datorren urteako. Eta Bizkaiko txapelketako sari banaketia ekin gota hau. Hirugarren zailkatu eta Frontezko domini Ondarru. Haupa neskak. Ondarruko Arrano Elkarteko presidenti dan Gorka Elordi banatuko txu dominak. Eta baitxe Bizkaiko presidenti dan Borja Rodrigo. Presidente bizan eskutan gaurko domina banaketi. Txalo bero bat Ondarruko neskak eta bigarren zailkatua. Hasiko gaz, dago gizon argazkizia eta gero. Haupa neskak. Haupa portu. Haupa bodiak.
Portakauz, Portugaleko mutilak, zilarrezko domina jasoten, Bizkaiko azpitza beldunak izan diz, txalo bero bat, Portugaleteko mutilak merezi dabe, eta ondarutarran aderizo gogorrak izan du aurten, eta gaur kontan bigarrenak izan du Bizkaiko txapelketa honetan. Haupa mutilak. Bueno, ahora ikusten duz. Gaur juvenil mailan Bizkaiko txapeldunak suerta dizen ondarrutarrak. Ricardo Beite, ondarruko udaleko zinegotizan eskutik aldetik jasoten. Haupa gutila, zoizena. Haupa gutila. Haupa gutila. Haupa gutila. Haupa Zierbena. Bizkaiko Federazioiko presidenti da Borja Rodrigo eskutik, hor jaso dabe, Bizkaiko ligako irabazlia iragokizon Garaikurre. Haupa Zierbena, zorionak. Gaur, hirugarren postu lortu daben, Kaikuko mutilak. Haupa Kaiku, zoizonak. Haupa mutilak, txalo bero bat Kaikuko mutilai. Pizza menduna, Zierbena. Eudan, dominak, jasoten Zierbenako mutilak. Haupa mutilak. Borja Elordi eta Ricardo Beite ikusten duz hor domina banatzen. Gaur kontan, bigarren zailkatu dan Zierbenako mutilai. Haupa Zierbena. Kasotea. Haupa Lai. Borja Kasuez, Borja Rodrigo eta Gorka Elordi, Ondarruko eta Bizkaiko Federazioko presidenti. Txapeldu nahi dago gizen dominak banatzen. Eta zelan ez, txapeldu nahi dago gizon, banderi emogotza Ondarruko udaleko zinegotzi zeran Ricardo Beiteak. Hori da
dio izte zelandan. Eta haupa Bermeo, horrak azue, Bizkaiko txapelduna senior mailan 2014 urtin, Bermeo, Zoizona Bermiarrai, haupa hundiak. Dabe da gau. Dabe da gau Sabino, estaldi gogutine. Haupa hundiak. Zalo bero bat, aurtengo Bizkaiko txapeldunak. Bermeo. Eta txapelduna dago gizon argazki honeaz. Bukatutzat emongo aurtengo Bizkaiko txapelketi. Gogoratu, emakume mailan getxo izan dela txapeldune, juveniletan Ondarru eta senior mailan Bermeo. Beste bai,